Vale, va. Ahí, hiru. Bueno, ba, kaixo, boizetik gari, ikusten duzuen moduan, hemen txagaude, Dave Bieter, boizeko alkatearekin, berarekin hitz egiteko aukera izan dugu, ordu bete inguruz, eta egia esan da harrituta geratu gara, bere gertutasun, eta laguntasunarekin, eta bueno, besterik gabe izango duzu, elkarrizketa irakurtzeko aukera, gazte aukerako postean, eta orain eskatuko diogu, ba, bueno, ba, Euskal Herritarrei agurtxo bat egiteko. Bai, bueno, bai, kaixo, guztiei. Bai, astuntan oso jai ederra da Euskaldun artean bintzat, eta bai gure herrientzat ere jaialdia bost urtetik behin orduan gutxitan agertzen da, eta oso polita da, oso jende mundu guztietatik Euskaldunak etortzen dira, eta oso polita da, oso astea eta garai berezia da. Eta zuek gazteak, blogiak, zaten da euskera. Hori ere polita da, euskera beti aurrera, joan behar da, eta gazteen artean hori oso importantia da. Teknologia eta zuen munduan, bai hemen eta bai han, eta polita da gazteen zat, olako blogia dalako, egoten dalako. Orduan, bueno, ondo ibili zuek, ez zera egon, boizten ez da, eta estatu batuetan, ere ez ez da, orduan, ondo ibili, da, gutxienez, boizeri buruz, gauz onak, ez da, euskari, niratzen, eta, bueno, besterik ez, etorri boizera, eta gu, din baten, ara joan gu nahi zen, eta aldako alaketa polita da, baka, joan etorri, eta... Orduan, bueno... Oso no, orduan, agurtu behitugu, hemen bai, zen, bai, bai, bueno, bai, gure Euskadi. Gure Euskadi. Gure Euskadi. Bueno, ba, betxe bezu, Dave Bieter, bere hitzak hortxe, eta eskarrik asko, kusarte. Bueno, agur.